deialdia entzun da, bueno, esan behar duguna Podemos Euskaditik, da zarata eta gorrotoren aurrean guk politika egiten jarraituko dugula. Gurindarra funtsezkoa izan zen, zentsura mozioan, eta aurrekontu, historiako aurrekontu sozialenak aurkesterakoan ere. Zentzu horretan, Euskaditik jarraituko dugula lan egiten eta prest gaude 2015 eta 2016ko emaitzak berresteko. Eta gure diputatu eta senatariek egin duten bezalaxe legegintzaldi honetan konpromisoa daukagu urrengo legegintzaldian euskal gizarte agenda defendatzeko, hau da herritarren beharrak defendatzeko eta erauteko kongresu eta senatura.